Mugak hautsi genituen euskaraz ikasten ari zen jendearekin, beraiek ere errestasun hori aurkitu zuten hau biziengan. Familian ere erlazio bat berreskuratu dut euskaraz, aspaldi galduta genuena, beraz horregatik bakarrik esperientzia zoragarria. Eta kuadrilan ere aldaketak somatu genituen. Errepikatuko eta hau bizi bezala eta oztu diren puntu horiek berreskuratu nahian gehien bat. Potoloena etxekoa da. Aurrekin euskaraz egiten dugu, baina bikotekidea aurrekin euskara ikasi duen gurasoa da. Orduan, helduen elkarrizketak oraindik zail egiten zaizkigu, baina, eta gero kalean, gehien bat agian Donostiara edo leku handiagoetara joaten garenean, muga hori hautsi eta euskaraz benetan bizitzen hastea. Zalantzan dagoen guzti horri animatuko nioke parte hartzea, ze berez esfortzua baino gehiago norberanganako eta ingurukoenganako erronka polita delako eta benetan emaitzak ematen dituelako. Batzuetan mugak gainditzea laguntzen digulako eta babes horren barruan errazagoa izaten delako.